Nikolas Aluziza, Laboral Kutxa taldeko txirrindularia gaur irabazle hemen Duranan, zirkuitu ederra eguzitxoan. Zorionak, iesaldi txikian bukatzen, mexikarra batekin, konta eguzu nola izan da lasterketa eguna. Bai, hori da, gaur hasieran 3 puntu klabe zeuden, Arlabaneko 3 pasok eta bakoitzan bajada, gehien bat bajada ninda min handiena, baina gero subidan hori min hori ja gehiago notatu bat, eta azkenen Edgar Kadenak eta ni jodeu azkeneko Arlabaneko azkeneko kilometro eta erdia, eta hortikan ja meta iritsia. Hasi duzu azken mendatea pelotoian, nola egin duzu iesaldia Kadenekin? Bai, eguna berez nahiko azkarra izan da hasieratik, pelotoiak ez du aukera handia eman fuga ikiteko, eta horren hori denbora guztin hainbat erasota atea geha, talde guztia oso ondo onda alde horretatikan, eta gero azkeneko subidan, hasia Arlaban behan, ia pelotoi osoa edo 70 txirrindulari gutxi gabera, eta azkenen hori murriztuz junda pelotoi hori, eta azkeneko kilometro eta erdian gutxi gabera jodet, eta Edgar Kadenakin batea meta iritsia. Eskerrik asko, Nikolas, gero artean. Eskerrik asko.